Kaixo, ongi etorria. Hiru angelu hauen arrazoi trigonometrikoak zeintzuk diren ikusiko dugu. Eta hasiko gera 45 gradurekin. Hori nola lortzen da? Zergatik da hain inportantea? Baldin badugu karratu bat, denak dira 90 gradukoak. Diagonal bat marrazten badugu, adibidez horrela, ze gertatzen da? Hemen erditik zatitu dugula. Orduan, angelu honen erdia zer da? 45 gradu. Horregatik, ateratzen dugu eskuaira bat. Eskuaira hau zer da? Karratu baten erdia. Horregatik, behar ditugu 45 gradu hauen sinua, kosinua eta tangentea. Gogoratu, angelu zuzena baldin bada eta 45 gradukoa baldin bada, eskuaira honek ze itxura du? Isostelea. Bi alde hauek berdinak direlako, karratu batenak. Orduan, hau kalkulatzerakoan, esango diogu, goazen pentsatzea hau dela bat. Eta hau dela bat, hau, hipotenusa zenbat izango da? Pitagoraren teorema aplikatuz, hau baldin bada hipotenusa ber bi, izango da bat ber bi gehi bat ber bi, katetua ber bi, ezta? Hori zenbat izango da? Bat gehi bat, bi. Biren errokoadroa. Beraz, kenduko dut h eta jarriko dut biren errokoadroa. 45 graduko sinua izango litzake aurkako katetoa bat zati hipotenusa, biren errokoadroa. Hau arrazionalizatu egin behar dugu, eta gelditzen zaigu era hontara. Biren errokoadroa, biren errokoadroa bi da, ezta? Ate egiten da. Orduan, sinua badugu. Izango litzake era hontara. Eta kosinua izango litzake alboko katetoa zati hipotenusa. Lehengoaren berdina, ezta? Arrazionalizatuta berdina ateratzen da. Biak orduan berdina dira. Bi katetoak berdina direlako. Eta tangentea da sinua zati kosinua. Orduan egiten badugu tangentea 45 graduarena. Bietan berdina, kentzen dugu eta gelditzen dugu bat. Orduan, 45 graduan hiru arrazoi trigonometrikoak atera ditugu. 30 eta 60 graduak nondik ateratzen da? Triangelu aldekide batetik. Marrazten badut, eta hiru aldeak berdinak baldin badira, esan nahi du hiru angeluak ere berdinak direla. Eta hiru angeluen batura zenbat da? 180 beti, ezta? Triangeluetan. Beraz, egiten badut 180 gradu zati hiru, bakoitzari 60 gradu. Ze gertatzen da nik erditik zatitzen badut? Ze ateratzen dira bi kartaboi, horrelako bi. Eta ze ezaugarri dute? Hau dela alde honen bikoitza. Eta hau baldin bada 60 gradu, hori da 60 graduren erdia. Zenbat gradu? 30. Orduan, hola izango litzake. 60 gradu eta hau 30 gradu. Eta esan dugu bikoitza dela. Orduan, egin dezakeguna da, esan hau bat baldin bada, hau bi da. Bikoitza delako, ezta? Erabaki dezakegu izatea bi, bi, eta hau dena bi. Beraz, bat gehi bat. Ze falta zaigu altura? Altura atera daiteke, bai, Pitagoraren teoremarekin. Orduan hasiko gera. Hipotenusa ber bi, berdin. Kateto ber bi, gehi beste katetoa ber bi. Hau da lau, batutzen dena kentzen pasatzen da, hoi da ber bi, eta hau zenbat da hiru. Eta ber bi pasatzerakoan errotzen, atatzen da hiruren erro koadroa. Orduan, kenduko dut A, eta jarriko dut hiruren erro koadroa. Edo karratua. Hiru datuak baditugu. Orduan, hemendik ja hasi gaitezke ateratzen 30enak eta 60enak. Hasiko gara adibidez hirurogeirena. 60 graduaren sinua kalkulatzeko jarriko genuke horrela, ezta? Aurkako katetua. Zein da bere aurkakoa? Hiruren errokoadroa. Zati hipotenusa bi. Bueno, ja badugu. Jarriko dugu. Kosinua. Alboko katetoa. Bat. Zati hipotenusa bi. Ba, hau ere badugu, ezta? Tangentea biak zatitu behar ditugu. Orduan jarriko dugu horrela. 60 tangentea berdin. Zati erdi bat. Bueno, biak kendu egiten ditugu. Eta hiruren erro koadroa zati bat, bueno, argi dago, ezta? Hau da. Orduan, hau ere badugu. Nahiko errez atera dugu, ezta, hirurogeirena. Orain falta zaigu 30ena. 30 grado hemen baldin badaude, ba jartzen badugu 30en sinua, zein da aurkako katetoa? Hau, bat. Zein da hipotenusa? Bi. Orduan, sinua atera dugu, erdi bat. Hurrengoa, kosinua. Zein da alboko katetoa? Ez da. Zein da hipotenusa? Bi. Hau ere atera dugu. Ez dakit kontatu zean, aurkakoa direla, ezta? Eta azkena, tangentea, ba zatitu beharko dugu, ezta? Jarriko dugu, erdi bat, zati, hiruren erro koadroa, zati bi. Biak kendu egiten ditugu, orduan gelditzen zaigu horrela. Baina hau ez dago ondo. Arrazionalizatu egin behar dugu. Zer egin behar dugu? Bideratu bai zenbakitzailea eta izendatzailea hiruren erro koadroarekin. Eta gelditzen zaigu goian, nahiko erresa, eta hau, zenbat ateratzen da? 3 ber bi, ateratzerako egingo dut horrela, Pauso bat txikia emango dut, gogoratzeko. Hau, honekin kentzen da, 3 gelditzen zaigu. Orduan da, 3 erro koadroaren eta zati 3. 3 angelu hauen arrazoi trigonometrikoak nola ateratzen diren ulertu ondoren, orain beste bide erraz bat azalduko dizut. Truko txiki bat jakiteko bakoitzaren arrazoi trigonometrikoa zein den. Jartzen dugu 0, 30, 45, 60, 80, goitik behera lehenengo sinua, gero kosinua eta gero tangentea, eta izango litzateke. Sinua kalkulatzeko denei jarri zati bi. Ondoren, zenbakitzaileak zerotik hasiko gera. Zerotik bat, bi, hiru, lau arte. Eta ondoren, erroa jarri zenbakitzaileari. Jarraitu dezagun. 0 zati bi, 0. Horren ordez, 0 jarriko dut. Baten erroa da bat, orduan bat zati bi, erdi bat. Hau ezin da simplifikatu, hau ezin da simplifikatu, hau lauren erroa bi, orduan bi zati bi, bat. Orduan, kenduko ditut hiru hauek eta ordezkatu egingo ditut. Orain, kosinuaren balioa jartzeko erabiliko ditugu sinuaren zenbaki berdinak, baina kontrako norabidean. Horrela, orduan hasiko gara, lehenengo zein da 0, gero erdi bat, gero biren erroa zati bi, gero hiruren erroa zati bi, eta azkenik bat. Tangentea falta zaigu, zatiketa egin behar dugu, 0 zati bat, 0. Bat zati 0 ezin da egin, gogoratu zaitez, eh? Bat zati 0 ezin da egin. Bi hauek berdinak dira. Orduan, zenbaki berdinak zatitzerakoan, emaitza beti da bat. Falta zaizkigu bi hauek bakarrik. Orduan hasiko gara honekin. Erdi bat, zati hiruren erroa zati bi, biak kendu, gelditzen zaigu horrela. Arrazionalizatzerakoan, gelditzen zaigu goian hiruren erro koadroa eta behean hiru. Eta azkena, biak zatitzerakoan, hola gelditzen da. Hiruren erro koadroa zati bi, eta erdi bat. Bi kentzen da, Eta hau zati bat, hiruren errua. Eta ulertu duzulakoan nola egiten den, eta erabilgarria izango zaizulakoan beste bat arte. Agur!